Arratsaldeon Beñat. Arratsaldeon, Eneko. Beñat, hor matxea, Jauregui berria jatetxea, Zornotzan. Aspalditik hasi zinen sariak irabazten, ez? Sukaldaritza munduan, 2001 urtean izan zala, ez? Sukaldari gazteen saria jaso zenuela, gero, irakaslea ere bazara, Slow Food mugimenduan ibilitakoa, Bizkaian ibilitakoa zara, eta, lehendabiziko galdera, Beñat. Nola ikusten duzu, elikagaien aurrezkaria direnak, elikagaiek sortzen dituztenak, lehen sektoreko protagonista horiek eta jatetxe desberdinen arteko erlazioa, nola ikusten duzu? Nire kasuan, gero eta hobeagoa. Gero eta hobeagoa aldiz gainera, beti goten ginen, urte asko dara mazat sukalde munduan, eta beti pentsatzen genuen, erbesteko produktuak, ez dakit Italiako boilur zuria, bestea, eta hasi behar ginen pentsatzen bertan badakagula lan piloa eta bertan badakagula nun ibili eta nun ikasi. Eta gainera oso polita da, gainera produktorea ezagutzen dugu bertatik bertara. Ingurukoa dalako, ez? Bertakoa, ingurukoa. Bakagu guk lantzen dugu hemen Ibarra baserria 200 metrotara ekologikoan lantzen diguna, gure haragia Euskal Herriko baserrietako behiak dira, gero azkenengo 6 hilabetetan hasitakoak, eta horrek ematen digu kriston konfiantza. Badaukagu itsasoan badaukagu patroiek lagun, eta badaukagu informazioa, gero eta gehiago, eta azkenean guk zer egiten dugu sukaldariok. Erosi, landu eta saldu. Eta erosketa zein produktu hori bertakoa baldin bada, askoz hobeto. Eskerrik asko, Beñat.